Biak kontu asko kontatzen dut. Kontu asko kontatzen du. Nekesian egon dala, bestian egon dala, hau eiken dabela, bestien eiken dabela, asko. Oso simpatikia da. Bai. Bixo, behabe bai eta kontxo bai, behabe bai. Eta bixo, euskeraz. Gaina, onin nengoan beak esan du, txezan zeban. Klasiek emoten da berinan, emoten da bera, de ingles eta de euskera. Kontxo. Orduan nik esan otzan, zuri baino izo dakizu. Eta, ez, baina, itse bio, berba ebio, bale, de acuerdo. Hola, zibiltzege, Berak, esaten dit, agostua jugo, lehenengo hasiko naiz Donostiako jaisekin. Gero jugo naiz ez dakit nora. Eta gero zureana, Ixo, altartu eta zehose hartu eta bueltatxo batein, Bueno, bai, agostuan esan dago itoriko dala. Daukala egazkineako danak apuntuta da horaz. Nego zarotza, auro. Beak ez azidan, nego zarotza, kontxo, auro zabiz da, bai. Gertu ukitzia nahi da bera gauzak, agostuako. Ni hemen bergar jaien nintzen, eta nire guraso euskaldura ziren, gu beti euskera zikin genuen. Eta gero, lo que pasa es que gero ja behin eskola sartu izkiriokan, etzan hainbeste euskera iken. Orduan erdire ibe asko itezan, baina nire bestela euskera ez dut egin. Nire launekin bai, eta nire gurasuekin bai, eta nire launekin bai, eta nik euskeria beti, baina esan dutzu bergaran, beti ez tala egon. Zete ni eskola junitzen nien 14 urtekin, adibidez, mojeta, por ejemplo, etxezan erderaz. De hecho, erderaz egin joan da. Eskolatan sasoia eten euskeraz gutxi. Batzutan etxe zuen euskera batua. Por ejemplo, adibidez, Gasteizen. Gasteizen etxe zuen euskera batua. Baina hemen bergaran eskola batua gutxi.